Bueno, no. ba, ba, tira menxe, eh, abian, abian, eta azkar batean, eh, denak eh, filan filan, gastronomiatik bagatuz eh, bestelako mundu batera. Ba, Esatzen duzu ere, barba da, guztu zungo zinak, ela eh, bitxar argin zen eh, afari hortara ez da. Eh, ba, seguro, Eh, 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 Baina, bueno, txakitu tokatuko zaizuna, la ez? Ikustu dut ez ez. bueno, tira. <laughs> beste batean. <laughs> beste batean barko ez da, ikustu barko ala ere, eh? restoran analizkariak zarek hartzen digun eh, gurera, hori ere, eh, aipagarri bada, eta hortxe izan dugu, elkarrezetan bizkaiko turismo diputatua. Baina, ipatzen dizen hemen, e, Aquarius edo ta mm. erorien arana, eta guztiek Pedro Sánchezen gobernuaren e, keinuak, edo keinuak baina no gehiago izan ditezkenak, nola ez? Baina keinuak edo, eta guzti horrek eh, aridadak ari da eh, ba, ba podemos eh? e, bezala ze jarrera jokatu berduen Pedro Sánchezekiko eta hor aurrekoan Pablo Iglesiasen hitzak eh, entzuten genituen nola baite bueno ba hurbiltze eh, ala urruntzeko hitz eh, e, batzuk e, eh, eh nola bait baldintza batzuk jarri zeo ze materialo baldintza daiteke edo ze materialo denbora utzi Pedro Sánchezti bere bidea egiteko mm, dut baldintzak baino gehiago Unidos Podemosen eh, lan agenda dela edo lan helburuak ez azkenean e, gu alderdi bezala ostiral honetan izan genuen zuzendaritzaren e, bilera eta hor entzun genituen e, Pablo Bizasin mitzauek hogei neurrikin ez eta hori da e, guk markatzen dugun bidea eta markatzen dugun horizontea azkenean e, noskiere horrek ere bultzada bat eman nahi dio Pedro Sánchezen e, gobernuari, guk uste dugu e, haman komuna izan daitezkeen hainbat neurri jarri ditugula maikaini gainean eta horrela Pedro Sánchezek bermatu, bueno, ba Unidosen Podemos Unidos Podemosen babesa bere gobernuaren e, ekimenetan. Azkenean, bueno, ba 84 diputatuekin e, babesa behar badezu gauzak aurrera ateratzeko eta eh, arragatik jarri dira horrelako neurriak maia gainean. Baina, eh, mm. eta eh, hor dago aldera, beti ere zenbatekoño eh, eh, podemos eh, tenkatu dezaken soka, tiratu dezaken hala ez edo zenbatean soka utziliteken eta beti dago zalantzorri gainean, ez aterako zen zein zein ziren marragorriak edo marragorrietan zenbatteko eh, margena edo e, izango den esatetarako lan erreforma. Eta dagoeneko e, lan ministra, lan, ministro handereak esan du, e, bueno, lan erreforma, bineolako lan erreforma, ez dela bertan bera derogatuko, ez dela derogatuko, baizik eta batzuk egin godirela. Eta hori, ba, ba podemosetik ez duzu oso gustuko zatartu. Bueno, gure guri gustatuko liza euke lan erreformak, atzera botatzea, bilak, bai errajoarena eta bai zapaterorena. Hor gero ikusi barko dugu zein den sozialistaren azken proposamena. Segia da dekretuekin, palan erreforma ez daitekeela bertan behar hau zi, baina ez dutela nahi bertan bera hau baina bueno, asko aldatu daiteke edo iaia ustu egin daiteke. Beraz ikusi bar dugu zen olako aldat, aldaketak dituz, plantatzen dituzten eta nora begiratzen duen alderdi sozialistak beraien proposamenak e, aurrera eraman nahi dituenean. Egia da keinu batzuk e, ikusi ditugula, nik uste dute akuariusen e, bueno, kudaketa osoa e, keinu onbat izan dela eta eskertzekoa. E, egia da ere, bueno, eri gustatuko litzeak, bueno, pertsona hauek bueno, bere estatus, e, bueno, refugiatu, e, estatusa lortzea baldintzari gabe eta zide batera eskutea, baina hori ja bero beste zabaila bat da. E, baina aia da ere gobernua sortu egin eh, zutenean ikusi behin nituen, bueno hainbat eh, izendapenekin hainbat begira da Ba, be, eskuina aldera ez, eh, alderri popularari, ziudadanoseri, e, eh, baina nik uste argi usten ari direla alderdi hauek, oposizio oso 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 gogorra egingo eh, dutela parlamentuan, eta unidos podemos egit, bueno, bat, ojatzen zaio, hor, e, eh, alako bidea e, eh, alderik sozialistari markatzea eta baitare laguntzea bere gobernuaren eh, ekimenetan. Horrek esan nahi du dana babestuko dugula, eh, ba ez, azkenean gu ere oposizioan gaude, ez gaude gobernu batean, kritikoak izan bargara akatsak eh, ematen direnean, eh, eta kritikoak izan bargara, eh, bueno, badibidez, Maxim Huerta e, eh, hoi ministroaren gauzak ateratzen bezala ateratzen direnean. E, horrek ez du esan nahi gero, bueno, beste bat gauzetan, e, gure babesa izan dezaketela eta gure eskua bueno, aurrera juteko. Ez eh, aurre kontuak, e, zeratutik, eh, bueno, zeratuan alderri popularrak zuzenketak, bueno, ikusi ditugu zuzenketa erdi, erdi eh, gafatuak atera, direla horre, eh, azkar baten egiteagatik edo gauza batzuk bertan eh, bera geratu direlako, euskal herri gainera, ezta? da, justu ay, ay. ere, baina bueno, hori ikusi eta ala ere, ba, zuzenketa horiek edo dena direla eta berriz ere kongresura jongo dira aurre kontua, eta aurre Horrekontu dieta, aurrekontu, aurrekontu zuek oso gogor kritikatu dituzue, e, ez direla onargarri ere esan izan duzue, baina azkenean behar dut agon aldeko botu ematera. Ez dut Te, bueno, guk aurrekontu hauekin geure e, bueno, iritzia argia izan da hilabete askotan, no? aurrekontu onei, onei, hauein guruan, E, bueno, aritu araia ja asko asko alitu gara, alderdi populararen aurrekontu batzuk ziren, e, egia da ere e, alderdi popularrak ez duela e, garbi jokatu senatuan e, egin dituenekin, eta bueno, hor guk geure bozkak emango di, ditugu e, bere zentzu, zen guk uste egun zentzuan, baina e, guk ez dugu aldatuko geure bozka gobernuari babesa emateko, bakarrik gobernuari babesa emateko, hau da aurrekontu hau dira e, bai eta bai euskadirentzat eta bueno, ba gendituak ez badira aterako, ba dira aterako, baina neri ere arraroa irudituko litzaiake alderri Popularrak, bueno, ez bozkatzea e, beraiek genditu zituzten aurrekontuen alde. Egia da ere, ba ekainean gaudeia, e, segurenik, bueno, ba, ez dakit, urrongo hilabetean edo, gaitituko di, e, dira, o, aprobatuko ziren aurrekontuak, nik uste dut, momentu interesgarriena, 2000 meretziko aurrekontuak direla. E, aurrekontu mm hauek -hmm. irailean heldu beharko ziren, edo heldu beharko dira, eta hori gustatuko litzai guke ere horreltzea. Eta nik uste lan asko eta aportazio egin dezakeela e, Unidos Podemosek aurrekontu sozialago batzuk lortzeko estatuan, e, aurrekontu berri batzuk, e, buelta ematen diotela orain arte izan dugun ekonomia politikari eta barne politikoari, zerbitzu publikoen babesaren e, inguruko politikari, eta gaur ikuspegia, gehiago jarrita dago 2000 beretziko horrekontuetan, 2000 mazertzikoetan baina. Uh -huh. Bueno, ere zinbestean interesa, e, e, e zuzuk esan duzun bezala ikusi barko denako, zer ze emango duten batzuk eta beste, emango duzu zuek, edo eta emango dut alderri popularrak, eh, ez da Gurea ez da aldatuko, eh, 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 Edo zer gauza, ateraliteke. Koherentzia eh. pixka bat, e, nik uste E, egon behar dela ez, eta e, jogo politikoan egia da e, bakoitzak nahi ditu erabakiak hartu ditzakela, baina bozka aldatzea bakarrik gobernuan alderdi bat edo beste e, dagoelako, nuk uste dut, bueno, ba, inkoherentzia handi bat dela. Mm -hmm. Beraz, ez ezko botua kongresuan, e, aurrekontu horieri? Principios, bai. Eta gertaliteke alderipurorrak ez eskabotu eman ezkeroa. No? Bueno, horiek ba, e, beraiek esan dute. Ikusi dugu nola beraien aurrekontu berberak e, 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 zuzendu egin dituzte senatuan. Hori ikusi dut ez dala inoiz ikusi no? edo, bueno, bai, ikusi da, baina bakarrik, bueno, gauzak kaizkiz zaudenean, e, kongresuko aurrekontuetan, Da, bueno, ba, zuzenketa batzuk aurrakontuak obetzeko. Baina, momentu honetan, ikusi dugu adibidez, nola kentzen zioten dirua bari Euskadiko bime ez? Mm. E, bueno, energia berrien inguruko eh betaformari, bime pita zietekin. Hobe zi, zi. zi da hobetu zer beste bat da, bueno, horre jaurlaritzaren eta eta Espainiako gobernuaren arteko akordi bat da, bueno, izan zuten pleito batengatik, e, eta egia da ere, e, bueno, guk ez dugu zuzenketa hoien aldeko botoa emango. go. Mm -hmm. Haukarri dugu, e, horrelako e, jarrerak ez direla honak joko politiko Bera, onartuko dira ere, oso gauza, e, txiri askoko egoera batean e, gaudela, ez e, oso ezoikoa izan litekeena baina nola baite, ja, e, erretratuan nola kokatu buruko minak sortzen dituela, berra da, guztionek, ez? Egia da, be, oso saia da jakiteaz zegetatuko den urrengo astean, urrengo hilabetean, denbora e, politikoa oso azkardoa, uh -huh. e, e, gaude iaia ia, ja, bueno, ba, duela bi urte, irurte egon ginen horrelako momentu batean, ez? Mm Ziludien aldaketa bat zetorrela, azkenean, bueno, ba, ikusi dugu nola alderdi populararen bi urte izan ditugu, baina, e, bueno, ba, horrela, azte betean e, aldaketa bat egon da estatuan, e, zentzura mozio bat, e, inorkesuena uste aterako zenik, bueno, e, zenbaki edo babes oso bereziekin, e, eta ia da oso zaila dela momentu honetan, bueno, jakitea nun ze aldetik mugitzea, ez? Baina bueno, ikusiko dugu azkenean hau horrela da, argi dagoena eta da, momentuz arrajo Rajoy june egin dela, beste gobernu bat dagoela eta gauza e, eh, onak eh, etor daitezkeela, danok lan egiten badugu hoiek etortzeko. E, Horeka zaila eta, eta numeroak ere justu guztuan beti ere, ez da? Eta zari bada e, ez bat, ez da? Bueno, hori da, azkenean, e, bueno, ba, analizi izakon bat egiten badugu azken urteetan da, e, bueno, ba, azken berrogeit urteetan izan dugun sistema, politikoaren, ez dakit erorrera, ze erorrera oso termino katastrofikoa da, ez? Baina bai, e, aldaketa edo erregimen krizia ditu altzaiona, ez? Ja gertatu zen, bakarrik bi, e, bueno, bi alderdiko sistema, lau alderdiko sistema batera pasazenean, orain gertatzen da, en un, bueno, zirudien ere hor momentu bat egon zan alderdi sozialista asko eroriko zela, bueno, beste Europako beste eralde batzutan ikusi dugun bezala, alderdi sozialdemokratak nola erori diren 3.4.5. Lau postura, ereia da ere beraiek hobeto dutela, baina azkenan ikusi dugun nola e, bueno, volatilitate hori, aldakortasun hori badagoen e, Espainiako gobernuetan, izan genituen bi hauteskunde, orain gobernu aldaketa bat lehialdi erdian, bueno, ba, hori guztia da azkenean, e, azken berrogeite urtetan, i, al, izan dugun alderdi sistemaren edo harreman politiko sistemaren e, kuestionamendu no, no, no. oso bat. <coughs> bueno, eta, eta, ondorioak ondorio, ondorio. e, eh, harrakin eta bat ez da, injustere, ba, no, no, urteko haute hauteskunde hauteskundei e, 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 e begira edo nolabait ba, ba, ba elkarteko ezker bat batek esaterako ekorekin horretan bazabiltzate baina orokorrean eta zuzuk duzu ba edo ta, bueno ba elkarrekin podemosek edo podemosek e, bere bilbidean 2015tik onuntza edo bueno nolabaiteko boturik gehieneko ura bildu zenuenetik e, nolabaiteko berantzako joera bat edo ez den instalatu eta guzti horrek ere e, barrura begira eta eta podemosi begira zein da osnarketa zein da irakurketa, zer da zertzeko mila eta bostean, eta zer ez da gorain, edo nola jokatzen ari dira bueno, e, lehenengo, hausnarketa aznauk egiten dugu eta egiten dugu beti ere, nik uste dute argi utzi genuela danok, e, bai pode, Podemos entzat bereziki, bi mila mazazpigarren urtea, izan, urte txar bat, izan zela, gure barne lizkarren gatik, e, bueno, denbora politiko gatik, bueno, hainbate erabakien gatik, eta egia da ere, hor, e, bueno, ba, da e, bat egon baina gaitare ja, identifikatuta okau alako e, 5 finko bat. Baina Euskadin, berakada hori oso txike izan da, izan da puntu bat, puntuta erdikoa, mantentzen gara, guzartu ginen, irugarren indar bezala, Eusko Lege irugarren indar bezala, mantentzen gara bi urte geroago, e, bueno, ba, e, galera txiki batekin, eta horrek azkenean, ba, esaten du ere, egon kortasun batekin sartu galela alderdi sisteman. Baina argi dago ere, eta nik uste hortan e, asko ikasi dugula, ba izan dugula denbora luze bat geure barne eztabaidak at, gea atera dira bueno ez gilegi eh? mm -hmm. kanpora ateratzea ez daude gaizkia. da geure beti, beti, barne barne o, estana, politikoak ez daude ez dago gaizki ateratzea mm -hmm. e, kanpora edo geure barne eztabaidak e, gizartean gizartearen eztabaida bat izatea ondo dago gauza da nola planteatzen ditugun guk geure ekideekin, eztabaidak eta ze terminoetan. politiko, termino politikoetatik aratago planteatzen badira eta botere borrokan bete bezala ikusten badira, bueno, ba orduan ja hor e, arazo bat daukagun ikuste dut horretan, eh hobekuntza bat izan dugula, beriziki Euskadin, ja ilabete luze asko daramatzagu eh hala publikorik gabe, gero alderdi barnean noski ere eztabaidak beti daude eta normala denez eta espero dut hori beti beti egotea bestela eh arzo bat izango genuke mm -hmm. e, baina nikuz dut hasunarketa hori egin dugula eta gainera e, bueno ba momentu honetan eh igoera txikitxo bat izaten ari gara eta hori hobetu egingo dela ba, urte honetan daukagun momentua ondo aprobetsatzen delako eta altak eta honek ekarri duen momentua ondo aprobetsatzen badu. Amarra gainean dozkagu, ez oskideak ez dut ginziteko gogo, e, bueno, bat, bat gehiago behintzat, hain justu autogobernuaren inguruan edo, Hai. eta horreko batean handeka e, ande, andeka larrea izan genuen, eta hain justu hortan, momentu hortan ez zaretzen ari zen, itzaurrearen e, inguruko guztia. E, bueno, ez oso kapotik ikusita edo oso e, brotxagor bortxagor mm -hmm. esan da, esan dutako, e, bat dezake bildurtu egin zaretela, nazio edo nazio planteamenduak agertu direnean, hitza e, ba, horre horretan, Euskal Herria Bilduk eta Euskal Herria Bilduk kontzeptu posible horiek eh, edo, eta da Euskal Podemos bildurtu egin ote den, horrelako, e, eh, horrelako hitzak edo agertu direnean, ba, testu hortan, edo. Bueno, hori, me... <coughs> batzuen iritzia da ez, edo gustatuko litzateke alderdi batzuei beldurra izatea ez dutelako nahi onartu, bueno, maksimalismoaren errua izan dela, guk ez dugu arazorik nazio terminoekin, edo e, bueno, guk askotan deskribatu ditugun terminoekin autogobernoaren inguruan. E, hori ez da arazoa, arazoa da e, itzaurre bat, edo e, aurretulu bat, ez dala eraikitzen, ba, dibidez, elkarrekin Podemosen itz sozial batzuk hor sartuz, kolas bat bezala egiten, eta horrela, bueno, ba, ja, hau, hau goazen aurrera, eta listo, guk ere lurraletasunari buruz zerbait hitz egiteko, badaukagu hor dokumentu, dokumentu osoak fondo bat du. Eta fondo horrek, e, bueno, fondo hori e, urrun zegoen gure fondotik. Ez, nazio elako, edo erabakitze eh, eskubidearen referentziak zeudelako, baizik eta bueno, zenolako harremanak planteatzen dituzten estatuarekin, zenolako legaltasuna dituzten proposamen batzuk, e, eh, inkluso zenolako perspektiba dagoen Euskadiren naziotasunari buruz, botere fundadari buruz, e, eh, daukagun gizartean hitzari buruz, bueno, hor, ez da sakon batzuk daude, nik uste denbora gehiagorekin, seguruenik errastasun gehiago izango denuk orain saiatzen ari gara edo egiten ari gara saiakera bat kompetentzien inguruko tituluan, bueno, ba adostasuna lortzeko, eh guk espero dugu hor zerbait lortzea, bueno, ez bada lortzen ez da zer gertatzen, e, bide luzea garatzen da oraindik eta gero etorriko Konfente, da. Komendestien inguruan Podemos, eh, Podemosek noeteko salgo esperienik edo ikusiko luke, ala gerrikago bat erabatozatzearen aldeko zineketekete planteatzen dugu garnikaren esatua erabate osatzea eta gero planteatzea hortik aurrera zen ze harremanak e, izan, izan behar ditugun elkarbanatuak diren kompetentzekin eta gero baita ere elabiltzea bueno, e, konstituzioan dauden hainbat tresna e, estatuaren esklusiboak diren kompetentzia batzuk, bueno, ba, ikusteko zenolako e, bueno, etorrera izan dezakegun kompetentzia hoiekin eta baita ere tresna batzuk kompetentziak blindatzeko. Hau da, e, bueno, e, harreman batzuk edo tresna batzuk estatuarekin e, ikusteko bueno, ez daudela e, kompetentzia konfliktuak e, bueno, estatuaren eta, eta euskadiren artean. Uh mm -hmm. Bueno, jota esan dut, eta